Haupa, kaixo, egunon, gaur gure artean Julen dugu, eta Julenen taupadaren ahotsa entzungo dugu gaur. Gaixo. Kaixo, Julen, zer modu zaude? Ondo. Bueno, xarka, lehenengo eskerrik asko etortzeagatik, Julen. Eta hasteko, zure burue pixka bat aurkeztu, zeintzeran, nungo azaran, baita ere zure ikasketak, lanbidea eta hobiak ere bai. Julen Iriondo naiz, oinatiarra, beraz gertukoa, baina ez gertuko bakarri, erdile gazpiarra, aita legazpiarra nuelako. Eta, ikasketaz kasetaria naiz, eta kasetaritzan jardun dute 21 urtez, pixka gehiago. Eta azken urtietan Euskara irakasle nabil, eta justu orain legazpi nabil euskaltegian. Eta hobiak, natura asko gustatzen zait, eta naturakin harremanetan mendira joatea, kirola egitea, eta, holakoak. Euskara bera ere, nire zaletasunen artean sartuko nuke, lan gaia izateaz gain, zaletasun dago baita ere, eta bertsolaritza, kultura, gauzak. Oso ondo, Julen. Beraz, pixka bat ezagutzen dugu Julen, hemen ondokoa, eta esate ez du Legazpiko euskaltegian egiten duzula lan. Zure lan horretaz, zer da gehien gustatzen zaizuna, edo gehiena gustatzen zaizuna zure lanetatik? Bentsi esan dut, afizioen artean euskara jarri dut, beste hau beste. Eta esango nuke, ez dakit, espaldian nahi nez pentsatzen bizitzan gauza importanteak zer dian, edo ez da, eta esango nuke horietako beste bat dela harremanak, ez? Eta orduan euskaltegiak lanak ematen dit aukera uztartzeko bi gauzak, ez? Nire zaletasun edo, azkenean nire nortasunaren partean, eta nire nortasunaren parte oso importantean euskara, eta euskara zabaltzen saiatzea beste pertsona batzuei, eta azkenean hori egitea, eguneroko harreman horren bitartez, eta kontaktu horren bitartez, eta orduan, esan da betetzen da gauza bat, gustatzen zen gauza bat. Eta harreman horietan, gu taupadan, gizarteratzeko elkarte bat gera, eta euskaldun asko joango dira zure ere lantokira, euskara ikastera, baina baita ere etorkin asko ere izango dira bertan. Zentzuk ikusten dituzu direla beraien zailtasun gehienak? Zailtasunak ulertzen dut ez dela pixkat euskararekin lotutakoa, baizik eta bestela, ez? Egunerokoan, azkenean denerako errealidadeak ikusten dira, ez? Diferentia dira, kanpotik etorri diaren artean ere, badaude, bertan nolaiteko sare bat badukaten jendia, badago, bintzate familia daukan jendia, ez da, bintzate bere familia, eta bintzat gertukoen sare minimo hori badukana, eta badaude baita ere bakarrik etortzen dianak, eta nahiko bakarrik daudenak, ez? Eta, denetarikoak, eta, azkenean hori, oso gauza personalak dira, ez? Bakoitza zegoeretan dagoen, nola bizi duen bakoitza bere egoera, eta guztia, ez da? Denetik ikusten da, ez? Eta ia da, nola gure lan euskara irakastea da, baina baita implikatzen zarela beste alderdi batzuetan, ez? Askotan, behar batzu dituztelako, edo zalantza batzu dituztelako, edo zuzarelako baita ere askotan hemengo realidaderen, edo, ez? Gure gizartearen eta euren realidade eta euren beharren arteko konexio edo zubi hori azkenean askotan zuzara, ez? Edo eurek gertuen sentitzen duten konexio hori zuzara, ez? Eta orduan bazkatzen dizute laguntza edo gomendioa edo galdera egiten dizkizute eta, aldan einean laguntzen da. Eta ez ni bakarrik, baita ere, esan duzun bezala, jende bat ikasleen artean euskara ikastera datorrena, baina hemengoa dena edo urte asko daramatzana hemen, eta baduena hemen bere sarea eta bere komunitateko parte den jende bat, eta beste ikasle hauek ere beti laguntzeko prest daude eta behar da. Orduan egiten dugu uste dut baita beste funtzio hori ere. Ez bakarrik irakasle funtzioa baizik eta baita ere pixkat harrera eta berotasun pixka bat emateko, baita ere zalantzak eta pixkat garbitzeko ere.
Bai. Eta beharrezkoa da, beharrezkoa da, behar dute. Eta uste dut, gero komentatuko dugu, baina uste dute nolabait hau sortzen da azkenean pertsonetatik, ez? Nolakoa den ikaslea kasu honetan, nolakoa den irakaslea, eta hor sor daiteken harreman hori, ez? Nolakoa den, horren arabera izango da, ez? Beste batzuk, ez dut esaten, agian bere lana egitera doaz, eta egiten dute, euskara katxi eta puntu, eta hori ere zilegi izan daiteke, baina zentzu horretan uste dut, bai agian horrelako gauzak pixka bat, ez dakit, estrategia batzuk pentsatu, politika batzuk egon behar diala, ez dakit, ez da izan pixkat erla, suertez edo suertatzen den gauza da, baizik eta nolabait pentsatutakoa eta estrategikoki preparatutakoa pixka bat lan horiek, ez, kohesiorako edo, ez, elkarbizitza sendoago bat edukitzeko lan horiek, pixka pentsatu dagoen daitezen, ez? Zer uste duzu ondo egiten ari garela, bai Legazpi mailan, Oñati mailan, Euskal Herri mailan, inklusioko harrera hontan, zer egiten ari gara ondo, eta zer uste duzu ere hobetu dezakegula harrera hobego izateko? Nik nire ezagupenetik hitz egingo dut, eta ez dago oso zabala, ez da, baina, uste dut, beste leku batzuetako gizarteak edo erakundeak, arduradunak ikusita, gertatzen diren gauzak ikusita, uste dut gizarte bezala migrazioaren fenomenoarekiko nahiko gizarte tolerantea garela, esango nuke, ez? Nahiko tolerantea garela. Uste dute zer egiten dan ondo, oinarrizko eskubide batzuk edo kanpotik datorren edonoren esku jartzea, ez dakit kasu guztietan horrela den, edo baldintza batzuk agian malgutu beharko liratek, edo ez dakit, baina ez dakit osasunerako, hezkuntzarako, horrelako gauzak edonoren esku ustea, uste dut hori horrela izan behar dela, beharra duenari laguntzea, dela diru laguntzak, edo dena delakoa, uste dut hori horrela izan behar dela, eta horrela jarraitu behar dugula, baina argi dago gauza gehiago egin behar direla, eta pixkat lehen esan dudanaren neurritik, aritik, uste dut, pixka bat, esan dagoa, ez? Ez nuke esango, ez dakit inklusiorako edo integraziorako, ez dut uste norabide bakarreko gauza den, nik uste dela kohesiorako. Azkenean, ez da haientzat, ez da haiek eta gu, ez da haientzat egin behar duen gauza bat, ez? Nik uste dela gizartean kohesiorako, ez? Hemen bizi gara guztiok, kanpotik etorri denak eskubidea dauka bizitza berri bat hasteko, bizitza baten bila saiatzeko, eta uste dut kohesiorako politikak egin behar diala, eta pentsatuta, eta estrategiak kontuan izan da, eta uste dut egin behar diala gainera modu transversal batean, ez dela, ez dakit, badaukago hemen departamentu bat, kanpoko jendearekiko lan horretarako, ez dut hori den, ikusten dut egon behar dela, inklusiorako ikuspegi hori egon behar dela, edo kohesiorako ikuspegi hori egon behar dela txertatuta arlo guztietan, gizarteko arlo guztietan. Eta uste dut, esan dudan ez da haiek eta gu, da denontzako dela. Eta niri dagokidanez, eta ni, euskara irakasle moduan entorne izenez, uste dut euskararentzat, berarentzat ere beharrezkoa dela, ez? Askotan ematen du, espazio bera konpartitzen dugu, baina bi mundu paralelo edo bizi ditugula, ez? Eta aurreko astean bertan lagun batek esaten zidan, hurrengo urtean Oñatiko aurrekontu parte hartzailea, goten da diru kopuru bat proiektua proposatzeko, eta bera proposatu behar zuela, zeo zer egin behar zala, nolabait hori, instituzionalizatzeko edo erakunditzeko edo nolabait martxan jartzeko zerbait politikaren bat, horrela transversala, arlo diferenteak ikutuko dituena, hori ez, kohesio hori lantzeko ez. Baude ekimen batzuk, ez da, ez dakit, auzoko bat okurritzen zait, taupa, justo gaina zuet taupa da zaret, eta orain taupa da Euskaltzaren topagunearen izen berria, eta hor badago adiez auzoko ekimen bat, ez da, herri batzuetan martxan dagoen eta, eritzen zait, ekimen batzuk, voluntaristak edo pixka diala, ez,
eta daukaten irismena, ez? Iristen dian likura. Eta bai oso ondo daude, baina bueno, lortu behar da, nik uste dut egin behar da hori zabaldu esparru askotara, eta hori erakundetu eta instituzionalizatu protokoloak eta bai, uste dut asko dagoela egiteko. Eta bain pixka bat zure buruari begira, zu Julen bezala, zer gustatuko luitaizuke zuri lantzea, ez dakit beraiengaz, baizik eta beste integrazio horri buruz hitz egiten ari garela, pixkat ikusten dezula, agian falta zaizula edo lantzea gustatuko litzaizuken zerbait. Ez dakit, hori esan ez dakit zer esan, ni lantzea. A ber, ni neu esango nuke, orain adibidez ikasle etorkina ditudanetik eta haiekin harremana dudanetik eta ziurraski orain egindako hausnarketatxo hauek, orain dela pare bat urtez nintzen gai izango diteko, ez? Haian ez duzu realidade hori ezagutzen edo ez duzu gertutik bizi, eta esan dakoa, ez? Bide paralelo horretan nengoen ni ere, eta bueno, gaur egun ere bai, baina gaur pixkat nahazten nahi zeurekin, ez? Eta bueno, hola jarraitu nahi nuke. Niretzako aberasgarria, jende zoragarria ezautzen duzu, niretzako ikasleak izateaz gain, bai kanpotik etorretakoak, bai bertakoak, baina ikasleak izateaz gain asko laguna dira honeko, eta, bueno, hola jarraitu nahi nuke, haiekin. Eta orain imaginatu, beste herri batera joateko beharra duzula. Ez oporretako bidai bat baizik eta benetan beharra duzula, zeren hemen ez dago etorkizunik herrialde hontan. Ze herrialdera gustatuko, ze herrialde aukeratuko zenuke bidai hori egiteko eta zergaitik? Lehenengo esan nahi nuke, agian, ez, jartzen nauzun egoera hontan, eta hori da asko bizi izan dutena, bizi dutena, ez, askotan ez gara konturatzen zer drama den, ez? Zer drama den. Asko dena utzita, euren ingurua, euren lanak, euren dena utzita datoz beste leku batera, leku arrotz batera, eta askotan harin hitz egiten dugula kanpotik datozenei buruz, esan ez bazdakit gure kontura bizitzera datozela, edo ez? Eta gero, ez, azkenean, ez, eurek egiten duten alegina, agian ikasketa dituzte, lanak dituzte, ez dute homologaziorik hemen berriz ere egin behar dituzte tramite pila bat, eta ziudarretu berriz ere ikasten, ez dakit, eta askotan esango nuke harinegi hitz egiten dugula, ez, eta nik ez nuken neure burua egoera hortan ikusi nahi, esan nahi ez dut ikusten nire burua hemen ez den beste leku batean printzipioz, baina, bueno, jarri asunez hori egoera hipotetiko hori, ez nuke leku batean pentsatuko. Importanteena da, azkenean nik uste dut, ze jendea daukasun inguruan, maitezun jendea baldin baduzu inguruan, eta sare bat baldin badukazu, bai zure inguruko, bai, ez, hartzen zaituen herri hortako jende osatutako sare bat ehuntzeko gai baldin bazara, leku bat izan daitekeela, ez dut uste beste nik herrialde baten izena, gehiago dela jendea, inguruan duzun jendea. Hauxe da entrevista gutxi gura bera, Julen, ez dakitze lehenengo eskarrak eman zure begira damateagatik, zure esperientzia gure artean konpartitzeagatik, eta beste zeo zer esan nahi behar balin baduzu gizarte eratzeko mugimendu hontaz, aurrera. Bueno, zuei eskerrik asko, gonbidapena egiteagatik, eta, zorion du, hasi duzuen bideo honengatik, ziur ondo etorriko dela, guztiaren beharra dagoelako, eta, animo. Oso, eskerrik asko. Bai.